mugimendu, amorak esan do, datorren ekainaren 9an larunbata arratsaldeko 6etan, Lazkaon! Plaza nagusian flashmob erraldoia grabatuko dela. Kontxoli de Montrepirritz, zer da flashmoba? Ba, guztiok kantu batekin dantza bera egitea. Eta ze kanturekin egingo dugu dantza, Pirritz? Eskuetan. Eskuetan? Eskuekin? Bai, gure esku baitago. Euskal Herriak munduan bere tokia izatea. Haurzar eta gazte, zatozte! Ikusi eta ikasi, gaztetxean, sarretxean, familian, kuadrillan, lagunok, importantena, ongi pasatzea da, eta parte hartzea! Yipi! Hola, Euskal Herria! Eskuetan, bizitza eskuetan. Eskuetan, bizitza eskuetan, eskuetan daude gure hitzak. Eskuetan, bihotza eskuetan, gure esku dago mundu bizi bat. Esango dizu baina, desiorik sakonena, ala inoiz ez esana, sekreturik isilena, ala berririk onena, desiorik sakonena, gure esku dago dena, dena, eskuetan. Eskuetan daude gure hitzak. Eskuetan, bihotza eskuetan, gure esku dago mundu berri bat. Nizurik gaixo esatea, zuk niri zer moduz lagun, zezara nire maitea, denok ikasi dezagun. Esan nahi nizuken dena, esango dizudana, desiorik sakonena, ala inoiz ez esana, esana. Eskuetan, hizkuntza eskuetan, eskuetan daude hitz guztiak. Eskuetan, bihotza eskuetan, gure esku dago mundu bizi-bizi bat. Bizi-bizi bat. Eskuetan, bizitza